Aurreko urtean finalera heltzea lortu nun. Horten objektiboa berdina da ez, finalera heldu, eta aurreko urteko arantzari atatzen duen, da txapela irabazten du. Disfrutatzera nator, partida guztietan aldan mailaik onen eman, eta aukera baldin bago txapela atatzeko, askoz ere hobe. Txetorekin bikote sendu egiten dugu, ez? Ni badaki bere jaukoa zein dan, atzekaldian oso ondo daki behar atzeko zulua zaitzen, niri asko laguntzen dit. Badaki bakoitzak zelan inberdeun, eta nik usten dut jokatzeko bikote oso ona daukatela. Ikusita aurreko urtean ze ikuskizun izan zen, itxian gatu zeana, jokatu genuen eta ikusle guztientzat, zestakundantzat aldaketa handi bat ez. Nik uste aurten golatua aurreko urtekoa baina handiagoa izango dela, eta berrolatu hori handitzen juten den, eta aurrengo urteetan big wave handi bat izaten da.